Persota nola hasi nintzen, kasualidade totala izan. Bai? Gauze berri batek harrapatzen oso urgintzen zaitunen, obsesio fase bat hasten dula personak. Gauza askoan aurretik jarri dutela bersoa. Ni izatik egin ez bersotan, benetan nahi dut, kasualidade utzi izan zen, gizakion psikologian, irabazita galdu hitzak oso barrenatuta duzkagu. Txapelako baino final on batek ematen dizizu berso plaza gehiago. Parra desente egiten duen persona naizela, aldi bere nahiko seriorea bai. Ni uste nahiko zain bipolarra zer nahi zen, baina bai, bersolarie kontzientzi maila altuko persona izaten da euskarari eta erregintzari dagokionez. Kontzientizatenik gaur hizkuntza ilegal baten nahituko naiz, kantuan. Txapelketak tensio handiko munduko izatea. Nire mundun sartuta dute naiz, eta pixko bat arraro gaute naiz. Horrek esan nahi du, berez bazarela pixka bat ala? Bai, nik esango nuke baiet. Gaurkoan, Julio Soto izanen dugu sukaldeko lagun. Berarekin kinoa prestatuko dugu. Ez du erosketak egitera etortzerik izan, baina Gorritiko elkartean gure zai egonen da. Bitartean, Arrotxapea auzoan dagoen landare elkartera joanen gara erosketak egitera. Goazen! Listo, erosketak eginak. Goazen Gorritira. Hemen! Listo, puntual nere zai, Julio! Ongi etorri. Eskerrik asko! Gorritik bigarren aldia dut nik hemen, bakarrik, Bai, bigarrena. Bai, bigarrena. Osea, igual hirugarrenak ere egin beharko du. Bueno, ia, motiboik ematen dizudan. Vale, ba. Sartu, hauxe gure kartea. Aize txoko, txulo! Aize txulo! Aurrea. Bueno, Julio, hemen gaude, Gorritiko elkartean. Aize txoko. Txulo, aize txulo. Aize txulo, sartu zait txoko, aize txulo. Ikusi dut sagardoa ekarri duzula. Bai, sagardoa ekarri dut, normalen guk hemen soziaden afario bazkaria prepatzen duenen, normalen, ez beti baino sagardo pixko bat. Orduan egoera normal bezala hartuko dugu. Bai. Etxen ez baina soziaden, bai. Bueno, zabaldu dezakezu, nik utziko dizu, nik eragozpenik ez dizu jarriko. Hasiko txotx badin. Vale. Hasi ongi, hasiko gara. Kiroia, aiako idauz. Geo beti bukatu, aldela. Aldela, hobeki guta. Bueno, hori ere hona da. Listo. Eta txotx. Zerdik, Ja. mugatik. Hori da. Dena edan behar omen da, baina nik ez dut edan nena, Ez dut juti dugu. Vale. Bueno, zer egin behar dugu? Bueno, kinoa. Bai? Kinoa plater bat presatuko du. Vale. Nigo txure etxente dagoet etxen eta... Bai? Bai, kinoa, mijoa, trigo sarrazenoa, desente jaten jot. Arrozare bai, arroza gutxixo, baino... Eta arrazoi berezirik edo gustoko duzula? Gustoko dut eta, bueno, osasunentzako ere ona dela esaten du, ez dakit. Esaten dute. Gauza asko esaten jo, baino... Baina egizan, bai, kinoa desente jaten dut, orduan, barazkiztela ere banaiz. Orduan, bueno, kinoa barazkikin askotan jaten dut. Atzo justo, kasualidadez, bere xixi batzuk emantzazkeien. Gaina, okorrezpa naiz, zure
lurraldekoak dira. Ai, orduan goxo-goxoak izanen dira. Edo pozoi ez beteak, ikusiko dugu. Eta gero arrautze batzuk ekarri jote, hauek etxeko arrautze die. Osongi. Etxen olio batzu dauzkibe eta, etxeko Orduan arrautzek. nabarituko dugu hor, etxeko arrautzak, beste kolore bat du, beste zapore bat du, nabaritzen da. Bai. Eta hasteko zer egin behar dugu? Hasteko, kalabatzine txikitzen hasiko igual. Vale. Eta zanabiak txikitzen. Alde honetan jarri duzu, zer esan nahi du, nik txikitu behar dudala, ez? Bai. Vale. Importazioa zeizu? Ez zait importa. Vale, eta geho txikituko ju zeak. Vale, eta arrautza horiek zein barituzu, egosi edo zerbait ere? Bai, arrautze geho zikon bai. Gaina, mira, ontsi jarriko jote. Eta jartzen, hori izan manizun, igual jarri dezak. Arrautze jarriko jote hosten. Vale. Hemen. Gehukoia. Bueno, orduan eginen dugu zure ohikoa den plater bat, ez? Bai, akinoare... Pentsatu nahi dut. Askotan... Azalakin kalabazina? Azalakin. Azalakin, horregatik hasi nahi, baina... Bai, jarriko jote eta... Esan nahi dut, oso ohikoa dela zure etxean, horrelako janak eta egitea. Bai. Zuk aldatzen duzu? Etxen, normalen, biharren platerak beti nik zuk aldatzen jot. Oain urte batzu pixat didaldaketa bat inun, eta askotan, nik netzako prestatzen dut. Adiez, kinoa etxen nire bakarrik jaten dut. Amaketaiak ez dute Amaketaiak eta ez du jaten. Bueno, Julio, hasiko nahi zurekin pixka bat hola xaxatzen, Uzten diazu? Bai, esan. Bai. Behatzen moztu baina. Vale. Ez, Julio, zu ezagutzen zaitugu, batez ere, momentu honetan gainera Nafarroako bertsolari txapelduna zara. Trapu beltza duna. Trapu beltza deitzen diozu. Trapu beltza, deitu izan diot, bai. Deitu izan diozu bintzat, nonbait irakurri dut hori, zergatik? Txapela mitifikatzeko, bati bat txapeldunak mitifikatzeko, bai, ohitura dexente dagoela gure herrian ez gure herrian orokorrean munduan zehar, eta pixkat azkenen horri balioak entzeko edo, txapela bai, eta txapelak zer esan nahi du, egun hortan besteak baino pixkat hobea izan zarela, hori esan nahiko luke, o esan beharko luke, baina ez da ezer gehiago txapel bat, trapu bat da. Baina ondoren ere txapel horrek ez du zama? Zamarik, bai, txapel batek badu bere zamatxoa, hasteko eta behin, txapelaren zama handi bi urtera olaura daugazun txapelketa berri hortan igartzen da, nolabait esan gizakion psikologian irabazita galdu hitzak oso barneratuta dauzkagu. Orduan, txapela irabazten baldin baduzu gaur, hemen bi urteak gehieneze berdin dingo duzu. Baina galtzeko arrisku daukazu txapeloi. Orduan, hasteko zama bat da, hori kudeatzen ikasi behar dauke. Personak edo bersolari. Baina gero, normalen saio gehi izaten dituzu txapelako baino, final hon batek ematen dizizu normalen berso plaza gehiago. Eta, horri zama ez hori upari bat da. Baina beti tokatzen die ara joan beharra, edo txapeldun bezala ez dakite manifestu hau irakurri beharra, edo gure herri zoritxarrez. Horrelako asko daude, tokatzen die horrelakoak, txapeldunaren aitzaki hortan, zein egiten zaio normalen, horpegi bisiblenari askotan, eta hori... Baina zuk bat egiten baduzu, joan nintzara manifestu hori edo irakurtzera edo dena delakoa, ez? Horrek esan nahi du ere zuk alde zaudela eta orduan zure azitxoa jartzeko beste era bat da, ez? Bai, hori da gertatzen, bai. Normalen bersolarie nahiko kontzientzi maila altuko pertsona izaten da euskarari eta erregintzaile dagokionez. Orduan, ni noski bat egiten dutela, zoritxarrez, berriz hitze erabilita, gure herrin dauden aldarrikapen behar eta manifestazio behar horiekin. Orduan, zama ez da, aukera ere bada, baina azkenen tokatzen zaizu beste bersolari baino gehiagotan ingarri izatea gauze determinatu batzuk. Pentsa, ari naiz, Nafarroako txapelduna dena, euskaraz aritzen zarete. Nafarroako hizkuntza Nafarroan ofiziala ez den hizkuntza batean, eta Nafarroako txapelduna zara. Bai, bira, aurten, oain azken bi urteko txapelketan 2000 eta, iazko, 17koan, komentatzen nire launei, galdareiten nien, konstiente zatenik gaur, ez dakite, bezperan itzein nien edo handik astebete lehen hau.
ez dutela hizkuntza ofizial baten kantatuko. Hori da, horretara ni joan. Holtza bateako naiz ni, holtzara, eta hizkuntza ilegal baten haituko naiz kantuan. Eta pixko bat pentsatzen jarri, eta oso gauze tristea da hasteko, absurdua, eta bueno. Hori aldatu beharra dugu. Bai, aldatu beharra dugu. Pausuak ematen ari gara, esan nahi dut, Nafarroko gobernu aldaketa honekin, aldaketatxoak eman izan dira. Baina badira, derrigorrez behar ditugun aldaketa batzuk, eta hori legea da. Bai, azkenen aldaketatxo desente indie aurrekoakin konparatzen baldin bada. Baina ni euskeran gaien nintzet, eta ez da kritikatzeagatik, eta baina iruditzen zait, hankamo xamar gelditu dela eta geldituko dela legegintzaldi hau, eta pentsatzen dut bildurretik izan dela asko, mugitzen den zentimetro bakoitzea oposizioak erabiltzen dulako, hortxe hoke bere jaki eta bere pozoi. Orduan, ni beti esan izan dut, zentimetro bat aurreratu o kilometro bat aurreratu, oposizioan indarra iguala izango da. Beti gaizki, indako guzti. Ipoia beti izanen dugu. Orduan, aprobetxatu kilometro bat egiteko. Azkena, euskara ez dela ofiziala Nafarroan. Eta hemen Gorrikin badela, eta ni Gorrikin eta Iruinen bizi naiz, eta Iruinen honen hizkuntza ez ofiziala baten egin hizketan, eta hemen honen hizkuntza ofiziala baten orduan. Baina zu berdina zara eta Nafarra zara igual? Bai Iruinen eta bai hemen? Noski baiet, baino ez naiz persona bera. Ez naiz igual sentitzen Iruinen hizketan edo hemen hizketan. Hemen azkenen zu badakizu hizkuntze hemen ofiziala dela baino hemen ongi ikusi dagoela eta hemen eskubide batzu dauzezula eta ez dauzezula beste batzuk. Orduan azkenen horrek ongizate sozialai behire, markatzen du desabantaila batzuan eta besteen artean. Hala da. Ezin zenuen hobe deskribatu. Bai. Bueno, Julio, hasi natzaizu bertsolaritzaren inguruan, esan dizu txapelduna zarela, baina bertsolaritzan noiz hasi zen Julio Soto? Bertsotan nola hasi nintzen, kasualidade totala izan. Bai? Bai, totala. Gerora jakin nik, nire aman osaba bat, Clemente Ezkurdia ditzen ziena bertsolari ezela, eta nire aman lingusu bat, gaur egun Wyomingen biziena, Martin Goikoetxea, bertsolarien dela. Nik hasi da gero jaginen. Ara? Ni San Fermin ikastolan ikasi nun. Beste bat? Bai, azuken ikasi nun, bai. Eta hemen Anderrek ez, baina Sirrek ere bai. Ban, eta bertsolaritza ikastaro pare bat ematea etorri ziren Estitxu Arozena eta Estitxu Fernandez. Eta hantxe gure klasen Estitxu Arozena etorri zen, gure klasea. Eta han, ni eta Ander Baiano deitzen zen beste barainengo gazte bat, tokatu ginen binaka mailan, eta kopla batzuk egin nintzen, handik ikorreta duzket. Eta nik artean 14, 15 urte nintzen, ez dakit segure. Esango nuke 15, baina ez dakit segure. Eta koplak egin nintzen, eta nire tutorea orduan Xabier Ilujo zen. Eta Estitxu nonbait, Xabier izan zion, zeudela klasen bi mutiko, errestasun bizko bat edo... Arozenak hori? Bai. Eta nire tutorea ingleseko irakaslea zen orduan. Nire ingleseko irakaslea. Eta azterketa entrenatzea joan nintzaion da, esan ziten ez, berso bat ikin ez baldin badaiazu, ez dizut aprobatu. Ara? Ez dizut aprobatu, ez. Baina serio jarri zen, ni bultatzen nintzen bie, berso bat idaz zinen, alamurezko berso bat, azterketa entrenatu nien eta esan zian hain bai. Eta urte hartan, azterketaro berso bat eskatu ziten. Eta akordatzen ez, azken bersoan nik orgullu pixka bat baneuken eta inglesez ziniola. Ara, gainera. Inglesez, pentsatuko ez errima guztik nola ziren, thinking, da speaking, bai, eta Xabierrek nire etxea dituzun. Eta nire gurasoi amakin ditzen zuen, ama tokatu zen etxen orduan, eta esan zion, nola Estitxu Arozenak ala tabla esan ziela, eta berso eskolan animatzeko, konbita luzatu zion amai, neukela gogo pixko bateak utzi niola, eta nien ez akordatzen esan die. Eta ama komentatu zuen, etxen komentatu zuen, eta, benga, hasiko naiz. Eta kurso bukera baten hasi nintzen Barainaingo haizea eskolan, Estitxu Arozenakin. Geoztik, 15 urtetatik 30 arte, persoa izan dira nire bizitzako hilare
nagusinetakoa. Bai. Bertsolaritzarako edo bertsorako bizi zara edo ez. Bai. Izan da erdigune, baina honeko, ez? Erdigune, momentu askotan erdiguneegi. Azkenen gauze berri batek harrapatzen oso urgintzen zaitunen, nik uste obsesio fase bat hasten dula personak. Dena da berri, dena netzako dena zen bersoa entzun, Amakin Donostiekoan, Xenperar dokumentazio zentroan berso finaletako grabazioak, CD-ak, kaseteak, liburuk, dena zen bersoa. Gero hartu nahiz, gauza askoan aurretik jarri dutela bersoa. Eta gauza asko ez zer dira? Lagunak, familia? Bai, lagunak, garai baten neska lagunak, bidai batzuk, ni aiatuta nago ikasbidaiko bidaira ez joaten, Grezira, San Fermin ikastolatik, eskolarteko txapelketako final bat ginilako, eta nik final artean notatu nahi nu. Orduan, Grezia ezautu gabe gelditu nintzen. Baina ezautu dituzu beste gauza eder asko. Bai. Grezia hor dago, Lagunekin, igual ez momentuko lagun haiekin, baina joan zaitezke. Bai, ez dauket ningo damuik indotenak gaizkin duten gauzekin, ikasi dutelako eta azkenen zentralidadea zain izenen ez da bakarrik gauzek ikai utzi, baizik eta zure bizie, nire kasun, bersoa dela eta zu bersolari bakarrik ezala pentsatze hori eta dena bersoan jiran doan sensazio ukitzea da. Orduan, bersoak estropozu jendunean, beti gertatzen da, txapelketa txar bat, konfiantza gutxiko garai bat, ematen du beste guztieia, ostras, ni hontaz aparte zer nahiz, ez? Batzutan, bersoakin tirabira dexente euki diot nik, askotan eukiot bersoa uzteko gogoa askotan, eta askotan esan dut, ez dut gehiago kantatuko, eta hola ezin dut zosegi Julio, o gauzek naturala hartu behar dituzo, askotan ere burukin, barru ez da bida... Zurrunbilo horretan sartzen zarenean, atzera egitea ez dago. Zaila da, eta askotan galdero ire, nik zati egin ez bersotan, benetan nahi dut, kasualidade utzi izan zen, estitxorozena egin tokatu nitzelako eta geoztik gai nahi zemendik atatzeko, nahiko gano. Estitxuri galdetu barko jozu orduan orain. Estitxu, sorgindu ninduztun pixka bat, orain nola egin dezaket orain pixka? Bai, baina egia ez, holako momentuk dauzketela eta eukitzen ditutela, eukitzen du ditutela, baina orokorren oso guztua nabil bersotan, eta bat bersoak eskaintzen dizkizulako bi aukera handi, bat jende asko zautzea, realidade diferente asko, herri gabiltzegu, beti jendekin, gaur ezautzen duzu alako tokitan lan egiten duen ez dakit nor, urrena ezautzen duzu ez dakit zerrin duen ez dakit zer, urrena bersoa gustatzen zaion bat eta hor da ona ez dakit bere ez dakit zeinek derri hortzen duelako afari hortan dutea, mila realidade, eta horrek denak aberastu egiten zaio. Azteko hoi, gure Euskal Herria ezautzeko ere bidea erra da bersoa. Ohiture asko, iauteri mota diferente asko, euskalki asko, mila gauze. Eta gero, zure buru lantzeko aukera eder. Bertxokera aldatzen da, baina bertsoaren plaza edo ere aldatu da zeharo, ez? Bai, asko aldatu da. Garai batean aspaldi, suposatzen dut hau izanen zela, ez dakit, agian lanean zeudenen arteko hitz jolasa, ez dakit, elkarteren batean, afariren batean, baina gaur egun bertsoa entzun dezakegu mila era, leku eta forma ezberdinetan, ez da? Bai, asko aldatu da bersoan presentzia. Ni hor bezaki zehazki noiz sortu zen bersoa eta nola izan zen hasiera haue eta pentsa ditekeena da lagunarteko zez izan duzela eta handik sortu dela. Baina egia da, nahiz da jendeek ezun pentsatzen oin dela markada batzuke bersoan presentzi izugarri ezen Euskal Herrin, pixko gitxiko dut. Lasai, pol baldin badago? Presentzia handi ezen eta jaialdi oso jendetsu. Bai. Izaten ziren eta irrati bidezkore berso emanaldik indar handi eukitzen zuen garai bateko baserritan eta bersolari kantuna hasten zienen mundu guzti isiltzen zen eta azken urtetan aldatuz joan da eta beste forma bat hartu du bersoan presentzik, baina presentzi izugarria da gaur egun bersoana, telebista programa bat dago, irrati programa bat, gunek daude, gaur hemen, bersolari bat elkarrizketatzen aitzatea, nik gaur ni nahiz, baina urrena bestak izango da.
Orduan, bersoan presentzi ezkuntzara autun sartu da bersoa, Nafarroan pentsatzen bat umengan nahiatzen den bersoa, eta behintzat umeoi badaki bersoa zer den. Badaki euskarakin jolasten dela berso bidez, baita ere. Orduan, eta plazake, forma zaldatu dijoaz, eta Nafarroan geografiko gire, pixkana, zabalduz dijoa bersoan presentzia. Pauso, nahiko geldoekin, baina nahiko pauso finkoekin esan genuken. Hori entzun izan dizut, behin baino gehiagotan. Euskal Herriko txapelketa itxaso handi bat dela, eta zer ikusten diozu horri? Nafarroko txapelduna bazara, ja? Bai, eta Nafarroko txapelketetan Euskal Herrian badago beste. Bai, urduritasun momentu handik pasatzen dionik, eta bersoari guztiok, eta txapelketa, tensio handiko momentu bizatei, eta esanik ez final ordena, final erdik, eta ja finala, berriketa gutxiko egun izaten da. Julio, egun horietan, txapelketa batean zauden aurreko egun horietan, badago zurekin hitz egiterik? Edo zalde hola? Ni egonen nintzateke hola? Bueno, ezagit, nahi inguru galdeterko dizu, baina nik esango nizuke baiez. Badakizu zure burua nolako, baiez, segunda ze garai. Oain dela urte batzuk, zailegoa igual. Zailegoa enitzen oso, basatire dute, baina, takto behixokin akaso itzin beharrak. Gaur egun esango nuke, nekin txapelketa garaitan nahiko kanpoa behire nahiko ongi ematen ditutela. Esan nahi dut, kanpoa behire, zokin izketan, etxekoekin, egietak ahi buruz iztegia ez dela asko gustatzen. Nahi gustatutela aldi beren, egie oso esateko, nahiko nire mundun sartuta dute naiz, eta pixko bat arraro dute naiz. Horrek esan nahi du, berez bazarela pixka bat, ala? Rarogo esan duzu? Bai, nik esango nuke baiet. Denok garela, denok badugula gurea. Ni amak beti esaten du, hain ez zaio gustatuko igala badu, baina beti esan izan du, zune, tipo, gaina ez zenatik esaten, bersolari eta olako jende, klase nahiko jende arraro azate. Bai? Beti esan dugu. Artista munduko hiek? Bai, Eta igual arrazi dugu ez dakit. Bueno, bertsolaritza munduan, bertsozale asko dago, bertsolari asko dago, emakumezkoen presentzia geroz eta handiagoa da, eta batez ere ikusten ditugulako. Bai elkarteetan, langileak, baina horoltzan izan ditugu, eta zuk aipatu duzu, Estitxaro zena, bere garaian Nafarroko txapelduna izan dako ere bai. Baina hemen Nafarroan? Bai, hemen bere orokorren Nafarroko kasue nik gehiago gustatzen Euskal Herriko ikuspegi bat eukitzea azkenen. Emakumea dugu, txapelduna. Bai, horretik azken urtetako joerai erreparatuz emakume bat da txapeldun. Aurtengo Euskal Herriko final erditan, okerrezkoa naiz, erdi izan dugu. Erdi gizonezko, erdik emakumezko izan dugu. 18tik, 9, nahiko antzeko. Gai jartzaileetan, emakumeen presentzia izugarria da, elkarteko langileetan, berso mundun, oso mundu arra izan du da, oso. Eta zorionez aldatzen nahi da hoi, oaindik gauza asko falta die aldatzeko, oaindik egoera, berso saio nahiko maskulinoak etokatzen die, inguru nahiko hobetzeko moguetan, baina orokorren, esango nuke, bersoak erakusten dula, zehose aldatzen nahi dela, eta bersoa da mugimendu kultural bat, non da berdintasunen gai eta emakumeen ezintasunek urte hauetan, eta asko hausnartu eta asko hausnartzen diena. Beste mugimendu asko da, baina bersoan bereziki, esango nuke, gai asko tratatzen nahi dela. Programa honetan ere ginen dugu gure aletxoa, erakutsi berriz dut gauza bat. Ongi. Bai? Uzten badira zu behintzat? Bai? Gure aletxoa jarriko dugu. Zuretzako da. Iepa, Julio, hementxe aurkitu nauzue, Iruditako eskolan. Aukera eman didate zuri mezu bat bidaltzeko eta zergatik ez. Aukera hau probestea erabaki dut. Uste dut, lehendabiziko finala, Nafarroako bertsolari txapelketa batean elkarrekin izan genuela,
hemen lurra aretoan egintzen ura, pentsatzen dut oraindik antzi ez duzuna, hotz pixko bat pasa zenula. Geroztikan, hainbertze txapelketan joan dire, plaza gehiago ere partekatzeko aukera izan dugu. Eta aukera izan dut, bertsolari bezala azitzen nola joantzaren ikusteko eta bizitzeko. Gozamen bat izan da, zenbateko gogoa jarri diozun, zenbat lan egin duzun ikustea. Bizitzak ez dizkigu gauzak erreiz paratu beti, baina indarra ateri dugu nonbaitetik, ilusioa berreskuratu eta antzinera egin dugu. Zukzionek kantatu bezala, seguru bizitzak zerrail berriak ekarriko dizkigula arlo desberdinetan, eta ilusio hori, gogo hori mantentzen jarraituko dugula. Bertzerik ez, Julio, uste dut badakizula, estimu handia dizudala, segi beti zuzaren bezalakoa izaten, irribarre hori ez galtzen, eta Pepito Jantzik erraten zuen bezala, beti bizi, musu handi bat. Gero arte, Julio. Ala hitz? Zebolile. Rekondo, Nafarroako Alaitz. bertsozale elkarteko lehendakari, ez da? Gure lehendakari da. Zuen lehendakaria. Alaitz eta, Alaitz egin momentu asko banatu jot, karo, aseratik, bersotan hasi nintzenetik, beha izan du da nire gai jartzaile, askotan izan du da, Alaitz Rekondo, eta gero Fernanda Mustegire sartu zen tarte, baina Alaitz egin, karo, nire lehenbiziko finaletan, beha gai jartzaile, momentu ez, lehen esain zuten momentu tensoitan beha beti hor, eta Alaitz persona bihotz eharrekoa da, eta nahi ez ezik, personali guzti eskola ondu dina, ez oso importantea da momentu ditan finala zozketa egin behar dia aurretik, eta zein zeinekin, eta nola, eta gai jartzaile hori edo hor daun persona lasai eta goxo bat izatea. Babesa sentitzen duzu, Bai. Orduan, karo, Alaitz egin suerte itzugarri eukidu Nafarro. Tximiste izut, Eta Euskal Herriko bersolari eta bersozaleek, Euskal Herri maiene, bere aletxoa utzi du, Alaitzak. Julio, zerk posten zaitu? Zein da irria ateratzen dizun eguneroko kontua? Ez dauke dola ezer bereziki esango nuke parra desente egiten duen persona nahizela. Irrifar nahiko ez da egite errexeko edo, nahiko humoretxo nahizela, aldi bere nahiko seriorea bai. Ni uste nahiko, bipolarra zer nahi zen, baina bai, oso persona humoretxu, baina aldi beren... Ari zara adjetibo batzu jartzen, rarua, bipolarra, ez dakinik, Ez dakit. Ez, onak ere esan dituzu. Bai, esan nahi errezekoa zara, bai. Irriparra nahiko errexatatzen zat, eta aldi beren nahiko persona serioa edo, konsideratzen nahi, eta gaina gustatzen zait batzutan serioa izatea ere bai. Baina ez dago ez errola bereziki parrera egiten ditenik. Eta zure kezkak? Ne kezkak, karo, eguneroko kezka, betiko kezka gainez, gure kezka... Bada loak entzen dizunik? Loak entzen ditenik, askotan bersoa izan du. Loak kendu iten gauze bakanetakoa bersoa izan du da, ez bersoa. Bersoa ezin hobeki gestionatuan gabezi hoi izan du da. Hortaz gain, bauzken nik kezkak lehen aipatu ditugunak, kezka linguistikoak edo euskara bexetik kezkatzen hau, euskal negoerak, herriak kezkatzen hau, gure euskal herri honek. Eta hortaz gain, kezka espiritualagoak deitu edo mistikoagoak, galdera desente egin dizkio nire burui arlo askotan eta pixka mundu honen nondik norakoa eta bizitza dut zer da zeatik hemen jaio naiz, da zeatik pasatzen hau. Nahiko gauze ezagin mistiko edo jendea seion ui-ui-ika esten da ez, eta nahi desente interesatzen naiz erantzun gabeko galdera bikin eta ez zait gora o noa behitu ez dakiten toki horta behira egon izan naiz desentetan, gustatzen zara, liburu hola pixka de... Behar duzu ere, zure bakarrik egon eta nire hausnarketa horiek egin? Bai, desente behar dut eta esango nuke, nire kezka nagusinen tarten, ez da kezka, loak entzun diten kezka, baina
interesa esente bizten dit, pixkat humanismo, espiritualidade eta begiekin ikustezten gauz horrek. Bueno, begiekin ikusten ez nagona da, zer jan behar dugu, Julio, hemen hitz eta putza ari gari. Nahiko martxa motilen gehitze bai. Eginen dugu azkar batean dena tita-tita? Hoi da, bai. Venga, ba. Hau jarraituko dugu, eta berehala dena prest izanen duzu, lasai. Oso. Julio, usaiaia, zehose badatorre, Horitzen da zehose, Hombre, gero esanen dizut ona edo txarra da ona. A ver, esperantza hondik ezin bazuen. Bueno. Julio, hitz egin dugu, orain artekoaz, baina hemendik aurrera? Zer duzu burutan? Zer daukazu, zertan zabiltza orain? Ze epe motzera, epe ertainera? Bueno, oso epe luzera ez dut behitzeko ohituraik, osaiatzen ez bintzatez behitzen, batzutan, egia da, ohartzen zaneako, hemendik 10 urteako proiektutan ibiltzen dela gure, baina ez diot uzten aldela. Gaurren, berso eskola batzuk ematen nahi aurten, momentu honetan Zangotzako ikastola nabil euskara ematen ordezkapen motxo bat egiten, eta bat. Irakasle bezala? Bai, irakasle bezala. Zuk euskal filologia eginen duzu? Bai, euskal filologia. Baita ingenieritza, ez? Eta nekazan ingenieritza bat, bai. Hoik izan pixkoan ere bi Toren irakasle zaude. Bai, irakasle nago, lakasu puntual bezala, baina, oain arte gehien bat nire bizi edo lan bizi ebintzat bersoai emana egin du da, berso saioa eta bersoan inguruko bestelako lan, idatzi, artikulu. Karo, berrian ere zute hori bide? Berrian egin nintzen 3 urte. Orain ja, daguneko ez? Ez, oain urte perdio, bi izango dutzen da, bai. Eta, hoiz izan du baina arteko nire bizi, hemendik aurrea, honek ez dakit seguro, nire gure lan zen eta nire bersokera eta bat, mundu ikuskera hori eta nintzen dugun pixka begira da hori lan zen segitzeko indarrez eta ilusioz nago momentuz, bersotan segituko dut, nahiz batzutan asarretuko nintzen nire burukin, eta bitartean, gustatuko litzeak sormenan inguruko zezerrekin. Lan egiteko aukera izatea, o dela idatzi, nik ez dakit seguro zer. Baina, behar bada papertzuri gainen zehozten hasiko naiz, o hasteko ilusioa dauket hortaz gain, litekena berso eskola batzuk ematen segitzea, eta gero hezkuntzan ez dakit, segituko duten bide horri, o ez. Baina, momentuz hoitxean ere. Idazteko gogoz esan duzu, eta eman dudan solasaldea, zurekin eman dudan tarte hau eta gero, nik zuk idatzitako irakurtzeko gogoz ere, nik idatzitakoa? Zuk idatzitako hori ni irakurtzeko gogoz ere banago. Egun baten idazten balen gaur, pasako izat. Oso hortik. Mila esker, Julio. Oraindik ez dizute eskerrak emanen, ez dizkizuten engatik emanen, esanen dizu gero, baina eskainen diguzun tartean engatik bai. Plazerra da, Ez da oso gustan dena. Bai, gu bintzat bai. Eta zuek badakizu, gaurkoan Julio Soto izan dugu. Eta datorren astean nor izanen den jakin nahi baduzu, badakizu, ez utxik egin, Aio, orain bai, Protoko dugu? Ea. Karri brete. Bero, gainera.